Arratsaldeon guztiei, hemen gaude Antiguoko txapelketan, 3. jardunaldia hastear, 2 partida ederrekin. Giroa ezin hobea hemen Antiguoko pilotalekuan, eta gurekin egoteko, geratu gurekin, da 2 partidak ikusiko ditu. Eta berak gaur atzelari lanak egingo ditu urdinen bikote honetan. Hemen prest gaude, aurkezpenekin gaude hemen Antiguoko pilotalekuan. Pilotari gorri ditugu gipuzkoarrak, alde batetik aurrelaria Julen Alberdi, Zurkildarra, hau 2000 urtekoa, hau da 19 urte egingo dituna aurten, bere atzelaria Imanol Odriozola izangoa, Odriozola urnietarra, pilotari oso handia, jozaia, hau Aimar Ibarlozaren ordez etorria, Aimar Ibarloza aurreko hastian eskutako minakin bukatu zuen, hau urnietako pilotaria izango dugu Julen Alberdiren bikote. Bestalde, Iker Larrazabal, Lamurrioko juvenila, hau lehenengo urtekoa, eta bere atzelaria Ekain Etxeberria izango da. Sakia txapa bota dute, epaiek eta lehenengo sakia urdinentza izango da. Hau da, Iker Larrazabalek atako. Esaten edinean, Iker Larrazabal Amurriokoa, 2002 urtekoa, hau da, aurten 17 urte egingo dituena. Eta bere atzelaria Oiartzuneko Ekain Etxeberria, pilotari segurua. Eta Larrazabal bere gaitasuna, ikusiko dugu aurrian oso bikote indartsua dauka eta maila honetan ibiltzeko. Odriozola pasa egin dio pilota Larrazabali eta hor txijoa Larrazabal sakiarekin. Atera pilota, Odriozolak eutxi, lasai, Etxeberria jo, rebote sartu, Odriozolak lasai eutxi ere, atzera, eta manoz jaso, Etxeberriak, ez gozatu, kontu zerdian jota, eta Odriozola, lasai hasi du partida, eta lehenengoa jotzea jundana eta urnietarraren lehen utxa etorri da. Frontoi zai hau jozaientzat, beti altura bilatu edo beti jo horrekin ibiltzeko arriskoakin, da hau lan egiteko frontoia Larrazabalek biharren zaki atera, Julen Alberdik airez jaso, baino bera juntzaio. Bigarrena urdinentzat, Larrazabal eta Ekain Etxeberriarentzat. Zijoa Larrazabal, bere 3. sakea Lautardiko marran, Odriozolak jaso, paletakin, Alberdik eraso, Etxeberriak eraman, aukera Alberdirentzat, atzera, rebotean sartuko da, Etxeberriak oso ondo eraman, Odriozola, ez gozatu, ezajun ondo pelotan bila, Etxeberria, Julen Alberdi, atzeratu, Larrazabalek idin, Etxeberriak gora, gorrien lehenengo tantua, Etxeberriaren utxarekin gora juntzaion pilotaka da, 3 huts partida hasteko eta markadorea urdinentzat 2-1. Baiak esaten ari dira atzelariak ezin dutela pilota botatu eta Julen Alberdik lehen sake atera erdira, eta Etxeberriak jaso, atzeratu, zuen pizerdian joa, baina Odriozolak aukera, behian gatu zaio pelota, baina ondo. Alberdi saldu guztiz, Etxeberria bizi, hortxe Odriozola ondo. Etxeberria bera txokoan jaso, Lipare da Alberdik, Larrazabal, txotxan jo,
Eta bitu duzte zortearekin tanto egin du. Alberdik ezin jaso, beraz Iker Larrazabalek egineko lehen tantua. Eta partidan egiten den lehen tantua, beste hiruak akatsak izan dira. Hortxe Iker Larrazabal, hau paletak atzean da azkenean, Orriozolak jaso, arazure gabe, Etxeberriak atzeratu. Hasiera honetan Etxeberria Orriozola baino beto dagoela emate du. Baina Orriozola pizkat joz. Pelotea dakago bi atzelarietan. Zein aurrelari sartu lehen, baina Larrazabal gantxoa, ez guztiz bultzatu, Alberdik ezin gozatu. Baina barruraka, Larrazabal, Las Orriozolak, pelota askorekin, denboa jartzeko, pixka gatintzaio pelota, baina Alberdi atera, zerrakin zabaldu, leku txarrera dator, jaso Etxeberriak, atzeratu, baina ezkerrez, Ekain, Manol sartu zaio pixka pelota gainean, da baina tantoa berriz urdinen menpe, gatin da pixka pelota hor, Larrazabal gantxoa, jaso Julenek, sartu Larrazabal, Orriozolak beratzako fronte guztia, ez du batero osatu, da astera berriro tantoa, sartu, berriz pelotea, bien artean, eskubiz, Larrazabalek txokoa baina oso altu, Julenek jaso, Etxeberria jotzeko aukera, Mateu pixka pelota gehatu iteala, botez pixka gehatu itea eta Etxeberriak berriro paretarekin, tanto borrakatu albizea, Larrazabalek ederki, ezkerkada, zabaldu eta bere bigarren tantoa Iñigo Iker Larrazabalentzat eta 4-1 urdinentzat. Ja. Ez ere atzelariaka pilota, baina Mateo epaiek ez dutela ezer esaten, baina aurrera. Iker Larrazabal atera, sartu Alberdi. Paletakin, denbora emango dio Imanoli. Paletakin, Kain ezkerrez. Konti Xardin. Pelotea bi atzelarien arten. Ezin aurrelaria sartu. Bai, Larrazabal bolea. Azte bolea sartu duna, baina kanpoa jun zaio. Azte bizi atea zaion eskutik. 2 eta 4. Gorrian bigarren tantoa. Eta oso azkar dijoa. Julen Alberdi ateratzeko prest. Kaine pelota eskatzen zuen, baina ez dalako goratzen. Hemen atzelariek ezin dutela pilota izutu dela baino lehen, eta Larrazabalen beste akats bat boleaz. Hau, atzelariari laguntzeko, sake eramana egin nahi zuen, baina bera juntzaio, berak dakan bolea zutal hori. Julen Alberdik beste sake bat, hau berdira, gaine, kondizioaren jo, Larrazabal gantxo, jatzi, dapiskat lurren, iriki, Julen Alberdi erne, gantxo, eta kantoa. 4 eta 4, eta orain bai gorriak egin duten lehen tantoa. Hortze ditugu. Principioz, abizenak ikusiz, gorriak favorito izan batzuk lirateke. Baingoz, berdintasuna hemen Antiboko pilotalekoan. Bain, 5 eta 4, sakez tantoa, Julen Alberdirentzat. Nengo aldiz, gorriak aurretik. Beste sake bat pilotari zizurkindarra, golea bipareta, Larrazalek txokoan, Larrazalek oso ondo defentsa. Eta gehatu inda berrire. Ekaine jo, Orriozola ezkerrez. Pelota ingurutik. Errez, Orriozola ezkerrarekin.
Larrazabal boleaz. Etxeberria ez du bat gozatu, Ipar eta Julen Alberdik. Sotamanoa, ez du, hau, bai ez dura gozatu eta Sotamanoz kanpora. Jarren berdinketa, 5 eta 5. Markadorean Promesen mailako partidan. Iker Larrazabal, atera, paretakin, hartzeko denboraekin Imanol, ezkerrezekain. Dautean berriz ere bi atzelariak. Hango ez dago bata bestea eta inor dominatzen hemen. Eta markadorean ikusten da, baina bain Rodrigo Zolak beste jokatx bat. Zaio frontoi txiki hauetan ez dala bat ere ondo sentitzen, baina leku utzitan jokatu beharra dago. Iker Larrazabalek atera. Rodrigo Zolak sartu, dejada oso altua. Alberdi kontrarazoa, Zerriak atzeratu. Jaso, Berrezolak, bolea zitala, jaso egiten, bain utzi, eta azte beste aldera behiratu Iker Larrazabalek, eta azkenean txokoan utzi, zazpigarrena urdinentzat, 3. tantoa Iker Larrazabalentzat, da hemen ikusten ari dena, azte bolea dakan Iker Larrazabalek. Horrekin asko dominatzen Sakia Zabalea. Berrezolak, jaso. Baitzoa, guzti gozatu, Alberdik atzeratu. Txerria jotzeko prest. Paretakin atera. Ondo Berrezolak. Mateo Bizkanaka partidu sartzen ari dela. Urdinetako atzelari altua. Alberdi ezkerrez, ez du gozatu. Ipar eta Larrazabal. Alberdi Zabalean joko egin nahi, Odriozola. Eta ondo jarri. Zerriak jaso. Direnei zabaldu. Ondo Larrazabal. Alberdi sartu behar ezokun. Moztu. Zerriak arazorik gabe. Odriozola altura pixka bat emanez. Ondo Etxeberria. Eta arrimatu daiteke. Eta ondo kolokatu Odriozola. Eta bere 3. akatsa partida honetan. 8 eta 5 urdinentzat. Pixkanaka. Tartea egiten Amurriotarra eta Oiartzuarra. Saki bai. Ikerrek. Paso. Eta beste bipareta bat. Ezkerrarekin. Gazteena. Showa ematen ari dan mutila hasiera honetan 9 eta 5 urdinak aurretik Iker Larrazabal gogoratu 16 urteko pilotaia, aurten 17 egingo dituna, lehen urteko juvenila. Sakia Zabalea, Berrezolak jaso, aukera Larrazabalek gantxo biztia, Julen Alberdi hortxe zeon, eman Txerriak rebotean sartu dute. Motibo leaz, jaso Odriosolak atzeratu, leku berdinea, bain rebotean jo eta jaso Imanolek moztu, earti bien tartera, aukera bain, utzi Oiartzuarrari, Julen Alberdi Sotamanoz, hortxe Larrazabal bipareta, bain ez da ondo atea, Odriozola ezkerrez, bere lekura dizu. Julen Alberdi, pentsoa, Txerria hortan, moztu, Odriosolak ezin. Beste tanto bat urdinentzat eta 5 partzial hauentzat. 10 eta 5. Eta gorrik izen ez bai, baina oraingoz jokuz ez daude jokatzen dutena demostratzen. Txokoa Iker Larrazabal beste sake bat ateratzea. Areta askorekin, Odriozola eskubiz. Resto ona. Zerria jo, gozatzen ari da. Oiartzuarra.
Larrazabal antxoa ezin guztiz jokatu. Alberdik bai atzeratu. Golea Etxeberria. Alberdik aukera. Atzeratu. Ezkerrez jarriko Etxeberria ez, azkenean ez Eskubiz. Sartu, baina atzeratu. Baina aukera, zekoan oso altu. Jaso Larrazabal, Adriozolak aukera. Atzera. Eutxi Larrazabal. Baina Alberdi, konte guztia beretzat. Jo, rebote inguru dator. Rebotean jo. Motibo lehaz Larrazabal errezta zinezat. Iotega Adriozolak. Berriz ere motibo, ja. Larrazabal da. Akatsa, Julian Alberdi azkeneko momentuan utzi du. Odriozoloa ez egon adi. Eta beste tanto bat urdinentzat 11 eta 5. 11 eta 5. Iker Larrazabal da Ekain Etxeberriarentzat. Duten ari da, pixkanaka. Eta Ikerrek. Motibo lehaz ez, zin, Odriozolak. 12 eta 5. Badi joaz. Iker Larrazabal eta Ekain Etxeberria. Partida azkarra. Peloteo handiko tanto bakarra onda. Da, horriek asko erakutsi behar dute partida honi. Buelta, eman nahi baldin baute. Odriozolak. Eskubiz, sartu, Etxeberriak oso ondezak. Etxeberriai sendo ikusten zaio. Ezkerrez, berriz ere oso ondo. Odriozola gozatu baino Eskubiz. Berriz sartu, baina askorik egin. Larrazabal, berriz jokoan sartu eta tanta egin. Pilota pixkat gehiatu. Eta Odriozola ezin izan du beste pelota jaso. 8 eta utxeko partziala. Partida buskal dute. 9 falta zaie. 22 iristeko. 13 eta 5. Sakia Zabalea, Larrazabal. Azkori Manolek. Txokora. Odriozola prest. Edo. Berria. Odriozola. Larrazabalek ez da sartu. Etxeberriak, ezkerrez Odriozola jaso. Zaugarri, benetako kirolari, zuzaitugu pilotari. Altxadia bikote gorria osatzen duten pilotaiak. Julian Alberdi tako espadadrapo gehiago jartzen ari zela ezker eskuan. Partida asko izaten ari da azkeneko egun hauetan, eta aste honetan ere partida dexente izango ditu. Lakuako finala eta Añorgako ere. Hortxe da Julian Alberdi. Etxeberria, paso. Odriozola jotzeko aukera. Ondo alturakin, baina ez du guztiz gozatu. Ezkerrez. Eta ondo makurtu eta utxa etorria. Julian Alberdi ezin beste tanto bat urdinentzat. 14-6. Horriek gelditute partida. Pixka pentsatzeko. Baina azkar joan zaie sakearen boterea. Amurrioko pilotaia. Odriozola Eskubiz sendo. Etxeberria. Pilota pixka gainera etorri. Baina ondo Odriozola. Gozatzen Etxeberria. Pilotea. Ondo Odriozola. Ezkerrez bain. Efai Manol.
Jarraitu. Lanian jarraitzen ari dira bi atzelariak. Luis, pixka sartu. Alberdi airez. Arrazale jaso. Alberdik aukera. Esperatu. Aukera sartu. Jaso. Ekaiek. Zerrez. Jokaldia txokoan, baina erne zegoen. Ekain Etxeberria da jaso horrez ere. Bezala ezkerrez. Atzeratu. Zerria kanto honetan. Vicente ikaiten ari da. Julian Alberdi jokaldia bipareta eta kantoa bai. Arrazalak egin du Lundabizi. Baina Julian Alberdi jokaldia egin eta zazpigarrena iritsi da horrientzat. Ez daude sentsazioa egin, baina saiatuko dira seguru. Julen, zake erdira. Bezalak, pelota gainera eta ezin gozatu, Etxeberria, bizi, oketatik oso bizi eta baina atzeratu. Bezala, jaso, arrazabetza eta aukera, botez jarri da. Basko gozatu, pixka sartin zaio hori ezolari. Zerrek moztu, sartu Alberdi, bipareta eta latza. Latza, Iker Larrazabalen bipareta ezkerrez. Da, beste tanto bat Arabako pilotarientzat. 7 tanto egina dazka ja. Baik, 15 dufazen. Esake bat. Zarabera. Bezala jaso. Bizi. Beste aukera bat Ikerrek. Ezeratu. Baina airera, baina ez. Lando fonda eta Etxeberriak. Jo. Gure bezala sufritzen. Rebota ingurun. Botez, bizi. Atzeratuz. Julian Alberdi atera bia arratzera. Boti goleaz. Julian Alberdi jokale egin nahi euskaltzetik. Boti goleaz. Arrazalek zabalera. Mucho Julen. Bain, Zerriak. Kontu Zerrian jo bizi eta beste tanto bat. Erdinentzat. Ekain Etxeberriak egin duen bigarren tantoa. 16 eta 7. Iker Larrazabal eta Ekain Etxeberria dikote oso politxa diela demostratzen ari dira gaurko arratsaldean Antibon. Alberdik, ezin 17 eta 7. Esaten genuen lehen partido asko dara mazkila gainen Julen Alberdik da gaur pixkat somatzen zaiola. 17 eta 7. Eta Larrazalek, jarritakin, bezala jaso. Gantxo. Honen ezaugarri, benetako kirolari, zuzaitugu pilotari. Pilotaria prest, Julian Alberdi eta Odriozolak beste pilota bat atea dute. Eta hortxe partida iraultzeko nahian. Zera Julenek, koreaz ipareta egin nahi Iker Larrazabale, baino beko koltsoira joan zaio. 9 eta 17. Joanen egin dira urdinak. Eta bain, horriak lan asko egin behar partidari buelta emateko. Odriozora, zeratu, Zerrek Etxeberria, Alberdi, Zerri ezkerrez, zeratu berriro ere, jaso, gureako aukera, gaitxoa, Jaman, txokoan, hortxe zeon Ekain Etxeberria jaso, baino kanpora juntzaio. Eta beste kantotxo bat
Horrientzat, denbora eskatute 8. hain dutenean, bitanto jarraian beraientzat. Urdinak denbora hartzen, eskat arnaz estuka Larrazabal ikuste du, Etxeberria prest, da Alberdi, sakea, heldu, luze, jaso, ekainek. Berri, zeratu berri gare, roboteko zuloan, jaso Etxeberriak, aire, Pantxoa, eharra. Oso ondo dula Alberdi, aizia hartu du, eta ideiakin Mateo hobeto dagoela partidako momentu honetan, eta gaientzat 11. Zufa zizurkilarra, Oleaz Larrazabal, Alberdi jokuan sartu, dejada, Urriozolak atzeratu, Etxeberria jaso. Alberdi berriz jokuan gantxoa, oso ondo Julen, bere 5. tantoa egin du. 12 eta 17, pixkanaka, Julen Alberdi eta Imanol Odriozola, partida txukuntzen ari dira. Eta urdinak hor 17an gatu dira. Olea Zabalea, Alberdi txokora, jaso egurrek. Odriozola, Zerutzik rozatu, Etxeberria, alturaz. Edo, Odriozola, hau bai, alturaz. Zerrez. Imanol. Pelote ban. Alberdi sartu. Larrazabal jokaldea nahi, dejada oso baldarra. Etxeberria jaso. Kabetatik atera, Odriozolak. Zartako eman dio. Odriozola. Etxeberria eskuinez. Paletakin. Hortxe berriz ere, eta euskal gehiatu. Alberdik. Etxeberria. Baina airea ezinken du, Julenek berri sartu. Alberdik. Dejada. Eta oso ondo, Julen Alberdi egiten ari den jokua oraintxe bertan. 8tik 13 zuzenean etorri dira. Eta emateu pilota eskatu egin dela zerbait, ez? Julen Alberdi epaiari irakutsi pilota baino. Imanol Jangoaz epaia azkar bota du pilota joko eremura. 13. agorriek, Julen Alberdi sakea. Larrazabal, Boleaz, Urriozolak jotzu gaukera, oso pilotaka ederra. Boti Boleaz, Etxeberria, barnean sartu. Zain, Pantxoa Alberdi, parada txokuan, jaso ekainik. Alturakin Etxeberria, Larrazabal, Boti Boleaz, ze konfiantza bakan. Kolperrekin, atzera, Boleaz, etxe, bila juteko pelota, gehatu, Urriozolak eskatu, atzera, Etxeberria, Boleaz ezin, badatoz gorriak. 14 eta 17, pixkanaka, gorriak behaien partida egiten, gustatu zaie errea zenatzea baino, 3 tantoa jarri dira. Julen. Bolea sartu, bolea lutzea. Urriozolak atzeratu. Leku zari dator. Oso onda ekain Etxeberria. Berri zaiz Zabalea. Kain. Berki. Kalitatik atea. Larrazabal sartu, Zabalea. Eginiko golea, baina Julenek arazi gabe. Etxeberria, Etxeberrian jo. Ez du guztiz gozatu. Urriozolak sartu bakarrik. Larrazabalen gantxoa. Jaso Julenek. Azte pilota jaso duen, zendetardetik. Zeratu, rebotetik da. Tantoa urdinentzat. Aspaldiko partidez. Larrazabalek
eginiko tantoa 17-8 14 lehen promesen partidan handik asko dago jokoan. Zufa Iker Larrazabal Jakea Zabalean Manolek Barrora Botez, ireki Berdik ez du guztiz gozatu Pilota bote txarra baino ondo ekain, atzeratu Julenek gozatzeko pilota du Odriozolak eta ez du gozatu kanpora joan zaio. Momentu zaila, pilota errez hori galtzeko psikologikoki tanto garrantzitsua zen eta 19 eta 14. Hortxe Iker Julen sartu Arrazabal, Ezkerrez Berritze sartu Julen beti Oleaz Odriozola Txerria Atzeratu Atzea inda pixka pelota Oleaz Bizki dagoa Txerriak Paretakin Denbora Odriozolak Ipareta indu Zidapuro denbora emateko Sartu Julen, gantxoa Benetako kirolari Zuzaitugu pilotari Lau pilota ja prest Julen Alberdi pilotakin Odriozolakin hitz egiten taktikoki prestatzen hortxe Julen lauterdian pumpa Paretakin ateraz sake hoi ondo ikain Odriozola gozakait Arrazale jokaldia txokoan eta tanto emate Julenek minartu da hau mutilo gorra 35 Mateu bat ozela gorriak baino hortxe behatzen dira 35 Arrazalek ateran Paso Odriozola sartu Arrazalek erdira berdi paso Txerria Zotaman Odriozola barnean sartu Zubate gozatu Hortxe Etxeberria Bizi Ezkerrez jaso Manolek Bolea barnera ireki Julenek baino ezin 21 garrena Jaun Andreok Iker Larrazabal eta ekain Etxeberriarentzat tanto bakarra gatzen zaie Iker Larrazabalek egin duen azkeneko sakea bizia jaso jaso Julenek bai oso atzean zegoen jarri da Ipareta Odriozola eta haze tanto traketxoa jolastu dena baino gorri entzat da 16-21 hemendik aurrerako sake guztiak Julen Alberdirenak izango dira. Gaien pelota ateako dute. Ezin dute akatsik egin. Pilota botatzen. Zerbian urpa. Zainek paso. Odriozola kostatzeko pilota. Ondo junda, pilotan bila. Zerria, alturaz. Zerria, Zerdin, sartu Sotamanoz. Zeratu pilota. Imanol. Arrazal sartua jokun.
Julenek jokaldia txokoan, eta tanto. 17. Gorrientzat. Zute azken hitza esan oraindik gorriek. Diferentzia handiak eduki ditugu. Partida hontan. 5 tantos, Alberdi, 5 tantos. Oraingoz gorrik 17rekin daude. 22 iristeko esperantzaz. Alberdi, venga. Julen. Arriska, daño. Arrazal bolea bizia. Jada, raketxa. Arrazal atzeratu. Odriozolak. Bai. Berriz atzera. Botez jarri da. Paretakin denbora hartuz. Ez dugu zatu baino gainean berriro ere. Baina eskubiz. Zabaletik, alturaz. Oso, ondo Imanol. Gain. Berriz Imanol ezkerrez. Ondo, bain. Atzeraria jokuan. Ireki Imanolek. Gain Zabaletik. Jarrita askoekin. Ondo Imanol. Ernest egon. Barnen sartu. Larraza sartu jokun. Beste jaba bat. Ekain urrutitik etorri behar. Baina jaso. Zabaldu. Eta barruan. Julen Alberdi. Beste tanto bat egin du. Iraultzazena ari dira. Pixkanaka partida hau. 4 tantos, Alberdi. Solo 4. Jende, ugari hemen pilotalekuan. Eta amaiera hau ikusteko desio handiz. Venga, va. Hortxe. Alberdi. Larraza bat boleaz. Ezkerrez atzeratu. Pilotaga oso nahi Julen dena. Baina irela sartuko da, gantxoa. Jaso, Ikerrek. Txokoan. Eta beste tanto bat Julen Alberdik eginikoa. Bi pilotari urdinak epaiari begira. Baina zan buelta ematekoa. Eta beste tanto bat Julen Alberdik. 10 tanto egin ditu. Ya da, pilotari. Venga, Alberdi, solo 3 tantos. Izurkir darrak. Venga, ancho. Zera, Julenek. Paretarekin. Julen berriz jokuan. Ezkerria. Ezkerrez. Alberdi. Zabaldu. Larrazalek jaso. Bain berriz zabale baina atzeago. Larrazalek bipareta latza eman dio, baina kanpora. Eta 20 eta 21. 2 tantos, Alberdi. Venga, 2 anchos, venga. Bizkanaka bada toz gorriak. Ezin dute utxik egin. Eta hortxe joa Julen ateratzea. Eta manuz Larrazabal. Gantxoa, ederra. Bigarrenea jaso Iker Larrazalek. Eta 21 eta 21. Partidoko 3. berdinketa. 4 eta 4 egon dira, 5 eta 5. Eta orain 20 bana. Zeinek esango duke gorriak 20 bana berdinduko zutela. Hortxe doa Julen bere azkeneko sakea, azkeneko tantoa jokuan. Zerriak, sartu, jokua Julenek, atzeratu Larrazalek, Berdezola, jaso. Zerriak, estatu, Berdezola, jaso. Eskubiz, hau pilotaka ona, baita egin frenatu egin da. Ezkerrez, Julen sartu.
Bigarren partidua, Gaizka Karregal, Galdako Zarra. Bigarren partida honetako lau pilotaiak, alde batetik Gorriz Iñaki Elola Bidaniako pilotaia, 1998 urtekoa, aurten 21 urte egingo dituena. Bere atzelaria Arat Irazustarrena izango da, Intxurre taldekoa, hau bai 1998koa, eta urdinez Gaizka Karregal Bizkaitarra, Galdakaoko adiskide taldekoa, hau gazteena lauetatik, 1989koa, eta bere bikotea Aitor Elizegi lauetatik beterarena, Tartaloetxe taldekoa, hau da Zegamako taldea, eta 1986 urteko pilotaia. Men aldaketa desente eukituen partida izan da, adibidez, Iñaki Elola aurreko astean sartu zen Iraiz Zubizarretaren ordez. Sartu zen, baino ja bera fijo izango da txapelketa guztian zehar. Aurreko astean partida ederra jokatu zuen, eta bere atzelaria Irazuztarrena, Sánchez Herriosaren ordez sartu da. Sánchez partida askokin dabil, eta eskutako minatzekan, eta, bueno, Aratz Irazuztarrena etorri da, azkenik beste aldaketa izan da, Gaizka Karregal Bizkaitarrarena, Odei Esposito den ordez etorria. Odei Esposito pilotari ederra Antigoko pilotalekoan ikusteko, baina ikusiko dugu zer egiten duen Gaizka Karregal, esan dugun bezala, lauetatik gazteena, sakea urdinentzat, Gaizka Karregal pilotarekin dugu, partida hastear, dena prest, epaia prest, pelotaria prest, hortxe dejoa. Zera dugu Gaizka Karregal, Sotamano Zelola, aurrean hasi dira jokuan, atzeratu ezkerrez, Iñaki. Pilota giatu ina guztiz, eta Aitor Elizegik ezin eraman. Lehenengo tantoa beraz, Gorrientzat, temateu pilota aldatu gautela, bai, Gorriek beste pilota bat aterako dute. Bidaniarrak pilota eskuan, sakeari ekiteko prest, hortxe jo. Partidoko bere lehen sakea, sake bizia, jaso Aitor Elizegi, ezkerrez Irazuztarrena, Elizegi atzeratu, Antxo Gaizkak, hola, zabalean Iñakua, zaretakin, beste gantxoat, Karregalek, zabalean jokua, jokaldia, xagatu berrizea, Elizegiri, jaso, Karregal, jokua, jokaldia, Lolak atzera. Elizegik, Irazuztarrena, gozatu gabe, zuen bixerdian bi atzelarik, atzeratu Iñakik. Ondo bain, Aitor, Karregal, txokora, Soelolak, Arat, ezkerrez, Karregalek aukera, gantxoa, gurutzatu, Soelolak. Atzera, oso atzera, rebotean joko du, eta Elola jaso! Txokoan, boleat ederki utzitako, tanto oso polita. Ikusi dugu, lehenengua urdinentzat. Gaizka Karregali jokuakin ikuste zaio, hasirantan. Hiru gantxo jo ditu. Azkeneko izan dago berena, ederki gurutzatu, baina Iñaki Elola fresko ikusten dugu ere. Elola kapazitate handia dakan mutila, baina oso irregularra ikusi dugu gaur. Ze bertxioa erakuste egon. Bale, eta Karregalek, zeratu Elolak, Bizegi, txokoan, jaso Gaizkak, zera,
Elizegi, paretakin lagunduta, Jasuztarrenak atzera. Rebote ingurutik, paso. Hortxe Lola, pixka, bien tartera, baino, paso Elizegi, Jasuztarrena, atzetik oain Elizegi, Lola jokoan sartu, goleaz, paso herriro Aitorrek, atzera, airez, Elizere Lolak, Zabalea, Kargalek arazuri gabe, atzeratu. Jasuztarrena ezkerrez, ireki, Soñakikoen, atzeratu. Tanto borrokatu bai, Antxoa, erra, jaso Elola. Erne oso, Elola, usio honetan, la defentsan, lan osunak egiten, aurreko jokalde egin nahi izan du, baino, oraingoa, bera juntzaio, 2-1, berriz ere, gorriak aurretik. Hasira lehiatua ikusten ari geha. Eta Aitor Elizegi zehamako pilotaia, oain afizionatu mailan 2 Elizegi daude, Iker Elizegi eta Aitor Elizegi. Hau, 86. urteko da. Eta aurten ari da, txabalketa pribatu oberenetan parte hartzen. Bolea barrura, Antxoa atzeratu eta biak engainatutu. Da, Iñaki Elolaren hasiera ikaragarria izaten ari da. Aurreko astean anezkoa dutun bere jokua hemen Antigon eta gaur bere lan hasiera behintzat oso ona beretzat. 3-1. Iñaki batera, paretakin zera, baina ez da guzti izan agurtu da Aitor Elizegi eta sakez tantoa 4-1. Iñaki Elola sakea ekiteko prest. Zera, azpitik, pelota atzera, eginda paretetik. Jaso Elola, Elizegi, sartu egin zaio, eta ezin, eraman, 2-1, pixkanaka eta artea ateratzen bikote gorria. Horreko astean lehenengo puntua lorturik, gaur bigarren puntua lortuz geho, pausu oso handia emango lukete txapelketa honetan. Hortxe da Iñaki, berriz azpitik sakea, bizi, eta beste tanto bat, Iñaki dintzat, 3 tanto hauetan, Elolak eta Elizegi bakarrik ikutute, pilota, 6-1. Elola prest, sakearekin mina egiten, Karregal sartzeko desioz, eta orain sartu egin da, baina bera golea. 7-1. Lehen kolpe honekin, Iraniarra mina handia egiten. Tartea ateratzen. Da oso momentu gutxita onda partida gorrientzat. Jasuztarrena, Elizegi errebote ingurutik, paso, Elola jokoan sartu, golea bizia, Karregalek txokoan utzi, Elizegi sartu, Elola txokoan ederra. Beste jokaldi eder bat egin du Iñaki Elolak, 8-1, hasierako protagonista bera izaten ari da. Jokoakin dago, eta demostratzen ari da. Hortxe dijoa, Iñaki, bertzere azpitik, oain eskubiz errestatu du Aitorrek, Sotamano ezkerrez oso atzera, leku txarrera dator.
Paso. Atzeratu. Elizegi oso atzean. Ari da jolasten partio honetan. Baina airez emate dator. Eta gora joan zaio. Gorriak. Partidua menpean dagate momentuz. 9-1. Horatu aurreko partiduan iraultza ikusi dula, gorrien alde. Bain, urdinentzat izan hartu luke. Iñako bat, txokoan. Arregal, jaso, atzeratu. Irazuztarrena denborarekin. Jaso. Arregal, txokoan, oso altua. Irazuztarrena iritsi. Golea Elizegi. Jaso, Iñaki. Ez dira oso ondo ulertu. Eta Sotamanoz Elizegi jasotzea jonda, baino gora. 10 eta 1. Elizegi galtzen duen laugarren pilotaka da. Tartea oso handia. Eta kantxan ikusten dugun ere, gorrientzat oso alde. Hortxe joa. Iñaki. Sake oso gaiztoa. Eta 11. beraientzat. Hortxe, Elolak badu pilota eskuan. Bai joa. Eta azpiti berriro ere, eskubiz Elizegi, airea kendu, oso ondo. Irazuztarrena batzeratu, Kizi. Elizegi, aso. Arregal jokoan sartua, ez du bate gozatu, Irazuztarrena azpitik. Arregalek zabaldu. Utzi atzelariari, oso atzean zegoen Elizegi. Baina Irazuztarrenak atzeratu, hemen dator Elizegi boleaz, baina ezin. Beste pilotaka dat, galdu. Tartalo etxe klubeko pilotaiak. Gorriak 12. lortu dute. 11-0 partzialarekin. Hortxe joa Iñaki. Zera eginda. Paso. Zeratu, zabalea. Paso Elizegik. Zuguan sartu. Iñaki, txokora. Karregalentzat aukera, bipaleta, bizia eta tantoa. Urdinentzat, aspaldiko partez. 2 eta 12. Eta, partida geldituko dute. Urdinak 2, gorriek 12. Lau pilotaia kantxan. Urdinak pilota eskatzen epaiari. Ja da, Gaizka Karregalen eskutan pilota. Horatu Gaizka Karregal. Hori Espositoen ordez etorri ala gaur. Antigura. Hortxe joa. Sakea. Rola sartu. Moztu. Rola keraman. Elizegi, altura asko, baino gora, joan zaio. Eta bat ere gustora etorri Elizegi partida honetan. Eta 13. jada horrientzat. Lehenengo lau tantuak borrokatuak eduki ditugu, baina hortik aurrera gorriak menperatu egin dute jokoa.
Eko Añakua oso altua, baina komplikatu da. Baina atzera airez, Elizegi gozatzeko pilota. Ondo jarri du, Irazuztarrena. Elizegi ezkerrez, ondo. Carregal, gancho bat, zabaldu, oso ondo. Paso, beste gancho bat, hortxe zan Elola, bipareta. Añakua, Elola, eta goitikan pasa du Aitor Elizegi. Beste tanto bat gorrientzat, Carregalek joku egin ondo egin du. Nasto egin ditu gorriak, baina azkenean Elola hankez azkar ibili da eta gainetik pasa ditu urdinak. 14 eta 2. Elola sartu Carregal. Eta zoten gudutik, Elizegi barrura. Zeratu ezkerrez. Baina Elizegik. Pilotega oso ona eman dio. Otiboiaz. Gora! Irazuztarrena. Gorriek partidan galtzen duten lehen pilota. 3 eta 14. Profesionaletan bezala pilotak enumeratu dira, da 2 garren pilota atea dute. Hortxe da Gaizka Carregal, Bizkaitarra. Zabalea, pasan da, justu. Elizegi. Eman dio. Arrimatore. Aso. Gozatzeko pilota, bai, gozatu ere. Irazuztarrenak. Golea zeraman. Carregal atzeratu. Berriz ere. Bain botez jarriko garat. Aso. Elizegi. Ondo, Irazuztarrena defentsan ere. Eman dio, Aitorrek. Eta, bai, jaso. Irazuztarrenak. Zabalea, saldo egin da guztiz. Elolak zabaldu egin du ere. Txokoan bain. Gaso Elizegik. Zabaldu eta tanto. Aitor Elizegik egin duen lehenbiziko tantoa. 4 eta 14. Konfiatu egin da hortxe Iñaki Elola. Elizegi bizi jonda jokaldia ikusi du eta berak bukatu. 4. urdinentzat. Hortxe joa Gaizka Carregal. Sartu Elola boleaz, makurtu behar, eta txapara. Zabaldu egin nahi izan du Carregalek. Pozoitxua zen Elolaren bolea hori. Eta berriz ere, tantoa gorrientzat. Partida guztiz buskatuta dakagu, hemen. 15 eta 4 garekin. Elola. Sartu Carregal. Elola. Atzeratu. Elizegi. Ezkerrez Irazuztarrena. Jokoan sartu da Carregal, baina ez du aprobetxatu. Moztu Elolak. Eta beste tanto bat gorrientzat. Elolak egin duen 7. 16 eta 4. Prest Elola. Pilota botatzen. Bai joa. Sartu Carregal airez. Zeratu hain. Ondo Elizegi erraboten gurutik. Añakua txokoan eta berriz ere kantoa bukatu. Iñaki Elolak erreztasun handia izaten du tantoa bukatzeko. Eta gaur asko bukatu eta ezerrek aldu.
hortxe. 17-4. Sake bizia azpitik. Asko Aitorrek. Zerrezatzera. Erizegi jarrita. Baletakin. Ondo irazuztarena. Arrimatzukoa, ez azkenean ez. Lola sartu gantxo bizia. Aso. Horretikan Karregalek. Airez Erizegi. Elola. Karregala airez atzera. Elola sartuko da. Zerrez, Bibaleta. Txapara. Pena. Intentzio oso ona zan. Efektu ederra eman dio, baino txapa hotxa entzun dugu. Zortea ez dute edukitzen urdinek arratsalde honetan. Eta 18garrena urteia da gorriek. Zaka Iñakik, ezkerrez, jaso, Iñaki berriz ere, atzeratu, leku oso txarrera. Jaso Aitorrek. Iñakua zabalean, jaso Karregal. Txotxean jo, baino irazuztarna argi bila. Baina bizi, ezkerrez, ondo. Karregalek txokoa, nortxe ezan irazuztarna, berak atzeratu, golea Erizegi. Elola. Ietaka oso nazkerrez, goleaz defenditua, beste bat, berriz ere, Erizegi goleaz. Moztu, Karregalek zabaldu, zeratu, Zotamano, Erizegik, irazuztarrenaz, hortxe Aitor, sartu Elola, dejada sualtua, Karregalek, gora, jaso irazuztarrenaz, Moztu, Ipareta, Elolak, Ekaldeina, bai gaizki atea, zabaldu, hortxe zan Elola, jaso, baino ez goiko txapara. 5garrena urdinentzat, 5-18, Antiboko txapelketan, nagusien mailako partidan. Bain, iskanaka tantoak egitea helburu. Bikote urdinarentzat. Zeratzeko pres Bizkaitarra. Atera, pelota. Asko irazuztarna. Karregal, zabaldu. Elola barrura. Berriz ere zabaldu. Eta ederra. Elolak eginiko jokaldia. Bederatzi jada. Ditu Iñaki Elolak. Bat bera ere galdu gabe. 19-5. Behaien pelotakin jarraituko dute. Hortxe da Iñaki. Sake bizia berriro ere. Bizegik ezin. Hogei eta 5. Iñaki Elola dudari gabe lauetan hoberina izaten ari dena. Irazuztarrena ere lan polita egiten ari da atzekaldean. Gutxi galtzen eta bere segurtasuna erakusten. Hortxe da Elola. Azpitik, beste sake zital bat. 21-5 pasara haundia ematen. Bikote gorria. Hau da, Iñaki Elolak eta Aratz Irazuztarrenak. Iñaki Elolak bere azkeneko sake aterako du.